Mi esker. A ber, bani gaia mamuak dira. Mamuak, zer aurrekoan galdera bat otu zitzaidan. Zu, hiltzen zarenean, justo hil aurreko momentuan soinean jatzita daramazuna arropari izango da, gero, ben hilda, enpiko dezuna mamu bezala, bizi eternalean. Hau da, esaterako, zu etxean zaudez, telebista ikusten, iluntze batean, papaten esaten duzu ara, ez dut zaborra jetxi. Zaborra hartu, bazo azkalera, edukiontziak errepidearen bestaldean daude, iristear zaudela, papatean, zebrabidearen bestaldean badago, trafiko zuzentzaile sena izaten duten atxo nazkarrietako bat. Kotxe bat dator, eta atxoa zentzai, venga, aurra, sei. Karo, txoferra gelditzen da begira, zer ilon? Begira gelditzen da, eta dugu, ara, zebrabide badago. Eta atxua, irmoki, segi, aurra. Tipo, baina beste hiru persona daude zebrabidean, zein guet, eta atxua, aurra. Tipo, orduri jartzen da, aurrera egiten du, papatean zu ez arago hartu hortaz, bazoa zure poltsekin, kotxak arrapatzen zaitu, eta hil. Papatean hil da zaude, baina karo, zu bi minutu lehenago, etxean zinen, telebista ikusten, kilometras laro gita masei jartzen zuen kamiseta batekin. Orduan, hori izango ezu ja, bizi eternalerako kamiseta hori izango da. Hori izango da zure outfita, ez jendea bildurtzeko, nor bildurtuko ez horrekin. Agian abaskal, baina nor gehiago, ez kilometra horretako zu kamiseta batekin. Edo demagun, kotxe zoaz, egun belaino txu batean, eta batean kurbako neskatu agertzen zaizu hor, errepidearen alde batean, hola, zutik, ez? Agirre neumatikoak jartzen duen kamiseta batekin. Bildurra mango ditzu, ez. Gehienez, geldituko zara, pentsatzen, ea zerbait lagundu diezaiokezun, kotxa konpontzen edo lako zerbait, ez? Parentesi txiki bat egin nahi dut hemen, ze momentutan tailerrek pentsatzen dute marketing estrategia ona dela kamisetak egitea, ez? Zer esaldu, ez dituz esalduko. Hau da, bazoaz, kaixo Iker, lau gurpilak aldatu izkizugu, balazta pastillak ere bai, eta filtroak, eta oliba, 700 € dira. Kamiseta bat erosiko diguzu. Eta oparituta ere, ez dira kalean erabiltzeko. Ez dira nire gure imaginatzen, Izarroren kontzertu batean, Agirre neumatikoa jartzen duen kamiseta batekin, ez? Ba ez, hori dira etxean erabiltzeko. Eta etxean erabilita ero, ez dute, ez dezu promozio horik egiten kamiseta batekin. Beraz, alperrikako dira. Beraz, ez egin olako kamisetari. Hori hau kiotzen. Eta hor dun, nire zalantza hori da, ez? Baldagon jantzitegi bat, nuntzuk aukeratu ezakezun, behin mamua zarenean, ze arropa nahi ezun jantzi. Nahi ezun adibidez, ezakit, izara zuri bat bibegirekin, nahi ezun jantzi dotore bat, ola gapela luze batekin, nahi ezun zetazko soineko zuri bat, zer nahi ezun, ez? Osta, zunun jantzitegi bat, zuk zure arropa aukeratzeko, ez? Har, badaukazun, edo behintzat, dendaren bat, nun aukeratu ezakezun, badagon, zara moduko bat, bueno, zinen moduko bat. Zinen. Aukeratu dezakezun zure arropa ez. Eta gero, mamu bezala oso importantea da estrategia bat izatea. Azteko izena, izenetik hasita ez. Izena ezakizuen, baina oinatiar batek jarri zion izena. Bai, zeren lehenengo izate abstraktori sortu zanean, Euskaltzaindiek bilera bat egin zuen, eta neserita esan zuten, jo, ze izen jarriko digu honi. Eta esan zioten oinatiarrari, venga, fantasma. Eta berak esan zuen, ba mamua dituko diot. Bale, baina, karo, zuk adiez, inglesez, haitze zu, eta ghost, the ghost comes here. Dago, ostia, ja bildurtze zaitu horre bakarrik, ez? Baina euskaraz, mamua. Ez, the ghost, eta mamua. The ghost, eta mamua. Baina, mamua, musuekin akatuko nahi zu pirat. Mamua, euskaraz, beste izen bat beharko genuke. Eta gero estrategia bat behar dugu. Aholku bat emango izue lehenengo. Mamu batek izango du zuek ematen diozuen boterea. Hau da, gizaki arruntok egiten dugunean zerbait, ekintza horrek ez badizue bildurrek ematen, ez diezazuela bildurrek eman, mamu batek egiten duenean. Hau da, mamu batek, akatzen baldin bazaitu, bai, bildurtu. Edo zure exari WhatsAppa bidaltzen badizkio goizeko ordu bitan, bai, bildurra izan, ez? Mamu horrena. Baina eske batzutan da, ai, eske argia piztu du! Ha, bueno, orantxe jekiko zan. Edo, ai, eske kuadroa lekuz mugitu du! Ha, bueno, ba, kafe usteko utziko zun, lasai. Horrek ez diazazola bildurrek eman. Mamu ezela estrategia bat izan bar da, ez? Jendea bildurtzeko. Eta nik pentsatu dut neria, eta mamu nahi zenean nire estrategia izango da, gauza aztoragarriak esatea jendeari, mamu bezala. Hau da, imaginatu, bikote bat, oean, elkar besarkatuta, eta batak besteri izaten dio, gustoko zaitut. Baina agertuko naiz, mamu bezala, atzetik, eta esango diet, Xabier euskitzen naiz, eta ez da gustoko esaten, gustuko baizik. Hola, kagozak ingo ditut. Adibidez,
norbait hasierako persona hori telebista ikusten dagola lasi lasai asteburu batean. Telebista ikusten dago eta ni mamu bezala agertuko naiz, pero ondoan eseriko naiz eta esango diot, 2100garren urtetik nator eta gaur egun ere asteburuetan ETV bateko prime timean rantxerak ematen dituz. Bueno, hori izango da eingo duten guztia. Orain ja banijoa etxera eta bakarrik espero dut etxerako bidean kotxerik ez harrapatzea ni.